nauen inoiz pentsako gure lagunek olakorik ingo zauenik. Beran buru ez beste itxie. Ez, esplikazio barik, motibo barik, agur, papel baten idatzi da mundu itxi. Burutik zer pasa da txontzakien bidot. Gure herri etorri nahi bueltan, badi urtiek da asko aldatu da guztize. Basurako vaporik bestauia portuen. Bai etxien nahuela sentiten dut, krisela esango da. Josuna ama zatitxute da. Elekizu esetu bezeingo, mundu eganen atordatxo. Bai beran gauzek ikusteko aukeri mondoz eta hamen lotu nahi, Josun kontuetan muzturrez hartzien. Argazki tartien egonda aspaldizon gure lagune. Zemakur erretrato dakoz beran gelatik zabaldute, bai honen danan hartien banandut itxi dauzak pur batzuk. 1937 zareginek, neskatilek ikusi lehiztrainetan despizkan eta egiz esan, ez dakiz eitzik bai neskabaten arpiz ezagune itzen dazt, Josun amuma edo familiarren bat esango da. 1969 dakar honen atzeko mandan. Beran eska bardine dela esango nagoen. Datak ondo badauzen ez zintze esan pertsona bardine. Balantzaka dago hemen, bai beran eskidan esango nagoen. Ata kontu ez dela sartu bezein. 1988 erretratu honetan edadie bardine dako, bai beste itxure bategaz, bai dude barik bera da. Bai zintze esan, ezin esku da, nor edo zerrete dago Andrie. Horri batako marka eta liburu honetan, Arranegi auzoa. Sinestu bestazu behingo kontabitzuten entzuten zuniko. Gaur egunien be gaztean txakaz dabil gure hartzik hau Andrie. Honentzako ez da pasaten denpori. Arranegi txikibina ionen atzetik egun osuen, bizitrankile, gorata bera. Aurrera itxikitza zandazten ezagune hori arpize. Bana honi burotik ondo. Laminek, laminek. Ezin lehi ezan. Betierako lamine dela konturetu zantzosu baie, hori, beran mundu ez beste itxeko nahiko da.